Elgoibarko industriak makina erremintaren bidea hartu zueneko mendeurrenaren azken ekitaldia eginda gaur. Euskadiko makina erremintaren etorkizunari buruzko jardunaldia. The machine tool companies in the Basque area are very famous. Oso ospetsuak dira euskal enpresek ekoiztutako makinak gaurko hizlari nagusiak dioenez. Michael Hauser mundu osoan alor honetan 25 urte egin dituen enpresa zuzendaria, merkatu globalean makina erremintak dituen erronkei buruz aritu da. We are to make a recommendation to invest more in marketing. Eta esan du, marketingean inbertitu behar dela. Bereziki, Europatik kanpo, hazten ari diren merkatuei begira. Alorraren onurarako izango den iragarpena ere eginda ekitaldian. Astelehenean Eusko Jaurlaritzak makinak berritzeko beste renove laguntza plana aurkeztuko duela, jakinarazi du ekonomia sailburu ordeak. Jardunaldian prestakuntzaren garrantzia azpimarratu dute guztiek eta horretan ere berezia da Elgoibar. Hemen baitago sektorean hezkuntza duala, ikasketa eta lana, eskaintzen duen Espainiako ikastetxe bakarra, makina erremintaren institutua.